hasiko gara. Eskerrik asko, etortzeagatik, lehenik eta behin, eta eskerrik asko Amaiari. Gaur bigarren hitzaldia, ziklo hontako bigarren hitzaldia. Emakumearen egoera Nafarroako konkistaren testu inguruan. Bueno, Nafarroaren konkistari buruz bastante idatzi da azken aldi honetan, baina ez dugu gai hori hainbeste ikutuko, zer nolakoak, bataiak, aurrekariak eta ondorioak eta horri buruz ez gara hainbeste arituko. Beste gauza bat buruz izan ere, esan genuen lehenbiziko hitzaldian, nola 16. mendea, aro modernoaren hasiera, aldaketa handien garaia izan zen, eta aldaketa horietako batek emakumearen egoera sozialean inpaktu handia izan zuen. Eta hori hain zuzen ere, gure historian sortatu zen Nafarroako konkistaren garaiarekin. Kastillak Nafarroa konkistatzen duen momentuarekin bat egiten du. Eta horrek, gure herrian eraberian, beste ondorio batzuk baditu propio. Alde batetik da aldaketa orokor bat, Europa guztien ematen ari dena, eta Amaiak ongi esplikatu dena. Eta gero, Euskal Herriko historian bere xehetasunak eta bere ñabardurak dituena. Izan ere, Nafarroaren konkista Euskal Herriko historiaren baitan leku berezia duen gertakizuna baita. Eta hortarako norrobe Amaia Nausia Timauliak, Iruñarra, historian doktorea, eta gai honetan 16. mendea oso ongi aztertu dut, eta batez ere genero ikuspegitik. Bestetik esan, Ilunberri Akademiak lehen aldiko garatzen dugula gaurko hitzaldiarekin gaian, genero ikuspegia, baina gure asmoa da segitzea. Eta gure zikloetan sartzen nolabait. Zikloa edo ziklotik kanpo. Baina gai hau garatzen eta lantzen segitzea. Eta besterik gabe, Amaia, nahi zuen. Eskerrik asko eta lehenik eta behin eskertzea gerturatu izana eta batez ere joni antolakuntzarengatik azken ordu arte pixka beldurtuta ze atzo alaba gaixorik dituen eta ni ere herri gaixorik eta baina etorriko zara eta ni baietz etorriko naiz. Hemen orduan eskertzea bai Elgoibarko Izarra eta Ilunberri Akademiari hitzaldi hau antolatu izanagatik eta batez ere genero perspektiba kontutan hartzeagatik egia da eta aipatu duzun bezala. 2012. urtearen harira edo inguruan hor egia da herri bezala hausnarketa bat egin genuela eta balio izan zuela urte horretan idatzi ziren nik dakidala 50 bat titulo argitaratu ziren Nafarroako konkistaren harira eta herri bezala gure kontakizun propioa ere eraikitzeko eta pixkat kontakizun ofizial horretatik haratago zerbait gurea ere esateko balio izan zuen, baina 50 titulo horien artean zen emakumeen egoeraren lanketarik eman. Salbuespena izan zen, Ereinekin argitaratu genuen liburu bat, Virgenes Ocultas, gero nahi gauzute 3. edizio bat Altxalapartak atera duen edizio horretan pixkat gaur kontatuko dizkizudanak eta beste batzuk agertzen dira. Orduan, egia da, pixkat ahaztutak egon garela beti emakumeak historia eta historiografiaren aldetik batez ere. Orduan, gaurko hitzaldiarekin azaldu nahiko nizueke lehenik eta behin zein izan zen testu inguru historiko hori, zenolako emakumearen ideala eraiki zen edo errotu zen batez ere 16. mende honetan, zer gertatzen zen eta nola zigortuak izan ziren ideal horretatik edo ideal horrekin apurtzen zituzten emakumeak eta nolakoa zen emakume horien bizi iraupena edo egunerokotasuna. Orduan, testu inguru historikoari buruz, jone esan dizuen bezala, ez da gaurko hitzaldiaren helburua konkistaren nondik norakoak azaltzea, uste soberan ezagutzen dituzutela, eta hor urte epe muga batzuk egon ziren Navako dukea 1512an Nafarroan sartzen denean, noaingo bataila eta Amaiurreko azkeneko hori. Hori pasata, azaldu beharko genuke momentu horretan, egia da, ja Nafarroak 15. mendetik zetorrela
eta hemen Gipuzkoan ere eman zen bezala, jauntxoen arteko guda horien erdian egon zen Nafarroa, eta, bueno, transizio mende baten erdian eman zen konkista hori, ez? Egia da, 16. mende honetan korronte ideologiko berri bat ematen dela bizitzen ari duela Europa guztia, aldaketa bat ematen dela, aldaketa batez ere ideologikoa, korronte ideologiko berri bat dela, aro konfesional hori ditzen dioguna. Momentu honetan, gaur egun Europan ezagutzen ditugun estatuak momentu honetan sortzen dira, ez? Estatu modernoen sorreraren bide hori da. Eta transizio mende bat dela esan dezakegu Erdi Arotik, aro modernorako transizio honetan, gizute Erdi Aroan boterea sakabanatuta zegoela jauntxoen artean, eta sortzen ari diren monarka berri hauek, monarka potente hauen nahi dutena da boterea zentralizatu, bai ekonomikoa, politikoa, erlijiosoa, militarra, eta horretarako baliatuko dira familiaren figurarekin, ez? Eta eskontzaren figurarekin. Ulertzen dutelako familia txiki bakoitza badela estatu txiki bat bezala. Eta estatu txiki guzti horiek ongi funtzionatzen badute, estatu handiak ongi funtzionatuko duela. Orduan horretarako disiplinatuko du gizartea bai jokaera publikoa bai pribatuak ere bortizki disiplinatuko ditu estatuak. Eta batez ere ezituko ditu biztanleak, ez? Esanez bakoitza baduela bere errola. Gizonak badu agintzeko errola eta emakumeari esanen zaio gizonen esanetara egon behar duela eta batez ere bere helburu nagusia gizarte honetako helburu nagusiena izan behar duela amatasuna, ama izatea, kristau berriak sortzea. Horretarako estatuak eta instituzioek erabilituko dituzte tresna ezberdinak, ez? Estatua eta erakundea legeen eta gizarte ordenadaren inposaketaren bidez, Eliza katolikoak eta kristauak moraltasunaren bidez, eta komunitateari ere elkarbizitza eta bizikidetza eta pake sozial horretan interesatuta dagoen komunitate horrek ere inposatuko ditu ere arauak. Beraz, errol horietatik ateratzen diren guztiak zigortuak izanen dira, eta bereziki emakumeak. Zergatik bereziki emakumeak? Ulertu beharra dago ere ze beste testu ingurua edo ze momentu historiko bizitzen ari zuen Europak momentu horretan. Krisi garai batetan gaude, 16. eta 17. mendean, krisi demografiko izugarria. Hor jakien, adibidez, prezioen gorakada dator, eguraldi txarraren eta beste elementu batzuk batu ziren, eta azkenean krisi ekonomiko oso bortitza eman zen, eta ideia bat egiteko esatea Europak 2 mende horietan bere biztanleriaren herena galdu zuela. Hau da, Europak ez zuen horrelakorik ezagutu, atzera eginez, agian peste beltzarekin Erdi Aroan horrelako zerbait ezagutu zen, herrietatik jendeak ihes egiten zuen hirietara lan bila, hirietan ere ez zegoen lanik. Zudan, kriston krisi ekonomikoa eta demografikoa ere biztanleriak esan bezala behera egin zuen, herena, beraz, jaiotzen kontua estatu kontu bat bilakatzen da, ez, momentu honetan. Eta horregatik, eta esan bezala, estatu moderno hau sortzen ari diren estatu berri hauek ordena inposatu nahi dutena, eta gizartea disiplinatu bakoitzak betetzeko zegokion rol hori, eskatuko dio emakumeari eremu publikoa usteko, oraindik gelditzen zitzaizkion eremu publiko horiek usteko, eta geroz eta baztertuagoak izanen gara eremu pribatura, da, etxera eta familiara, eta esanen zaigu gure helburu nagusia izan behar duela amatasuna eta horrak ekartzea. Esan beharra dago ere, 16. mendean sortzen dela ere kapitalismoa. Eta errotzen ari den patriarkatu hau, patriarkatua noski ez da orain sortzen, hasieran gizartearen, zibilizazioaren hasierako gizarte antolakuntza bat da, neolitikotik datorrena, baina egia da orain 16. mendean errotzen dela eta sendotzen dela eta topo egiten duela kapitalismoarekin, eta badakigu kapitalismoak eta patriarkatuak beti oso talde eta ekipo ona egin dutela. Orduan, kapitalismo sistema ekonomiko berri hau sortzen ari den sistema ekonomiko hau behar duena eskulana ikusten du ere krisi demografiko horrekin arazo bat daukala. Orduan bat eginen du patriarkatuarekin eta emakume hori adoktrinatuko zaigu bortizki ideal batetan, Ama Birjinaren idealan batez ere,
esanez gure lehentasuna ama izatea dela. Bai? Orduan, hori, esan dezakegu 16. mendean emakumeen kontrako adoktrinamendu bortitz bat ematen dela, eta adoktrinamendu hori batez ere eraikiko da edo eginen da ideal bat eskainiz. 16. mendean, adibidez, Espainian, asko ematen dira tratados de confesores, manuales de confesores, tratados de moralistas, horrelako liburu pilo bat agertzen dira, non hitz egiten da, adibidez tituluak dira La perfecta viuda, La perfecta casada, La perfecta doncella, eta eskainiko zaigu ideal bat, non emakumeok ikusiko dugun zein izan behar duen gure jokabidea eta horren arabera bizi behar dugu. Hortik kanpo ateratzen diren emakume guztiak zigortuak, adoktrinatuak izan ondoren, disiplinatuak, zigortuak izanen dira. Zein da emakumearen ideal hau, edo zertan datza ideal hau? Lehenik eta behin, kastitatearen garrantzia, jokabide sexuala. Esan dugu, amatasuna dela gure helburu nagusia, eta orduan asko kontrolatuko dira gure jokabide sexualak. Eta hau oso hainbatetan, garaiko emakumeek noski barneratzen zituzten, holako kontuak. Adibidez, Ana Bastero, Leninen, salatua izan zen, eskontzatik kanpo harreman sexualak edukitzeagatik. Eta orduan, bere defentsa, bere buruaren defentsa egin zuenean, auzitegien aurrean, berak esaten zuen. Ana Bastero ha sido y es mujer de buena vida, tratos y costumbres, virtuosa, honesta y recogida, temerosa de Dios y de su conciencia. Y es mujer, aunque pobre, muy honrada y como tal ha vivido y vive, trabajando con sus manos y ganando con ellas de comer, y esto a vista de todo el lugar y vecinos de Lerein. Bai? Manual hauetan, edo liburu hauetan, azaltzen zaizkigu emakume hori zeintzuk diren kastitatearen urratsak edo mailak, ez? Maila gorenean egonen lirateke ezkongabeak. Zegaro, beraiek ez dute gizonik ezagutu, teorian ez dute gizonik ezagutu, eta puruagoak edo garbiagoak daude. Adibidez, hau da, Nafarroaren iparraldeko eta Gipuzkoako emakume ezkongabe baten irudia. Horrela janzten zuten eta horrela eramaten zuten hilea. Ikusten duzuten bezala, egiten zutena zen hilea, gaztelera esaten da tonsura, mozten zuten goiko hori, fraileek egiten zuten bezala, eta uzten zuten luze hemengo hilea, judutar ortodoxoek egiten duten modura, hori zen islatzeko modu batetan beraien gardentasuna eta beraien harremana jaungoikoarekin. Beste maila batetan egonen lirateke alargunak, adibidez, Baionako alargun baten irudia. Garai horretan badizute ia biztanleri gehiena analfabetoa zela, beraz irudia zen modu bat jendeak ulertzeko eta irakurtzeko besteen egoera eta estatusa. Koloreen bidez, arroparen bidez, bai ezkongabeak, bai alargunak, bai ezkonduak, zeukaten bere jazteko modua. Orduan, alargunak ulertzen zen, zeudela beste maila batetan, ezkongabeak bezain altu, baina beste maila batetan, zen naiz eta ezagutu zuten, ezagutzen zituzten harreman sexualak, ezkonduta egunak ziren, jaungoikoak eman ziren bigarren aukera bat, gizonaren heriotzarekin, garbi eta kasta edo mantentzeko. Azkeneko maila batetan egonen lirateke ezkonduak, horrelagatik estali behar zuten beraien burua. Hemen daukazute Nafarroko emakumeak, 16. mendean, Nafarroko emakume batzuk hizketan, beltzez jantzita dagoena alargun bat da, eta besteak dira emakume ezkonduak. Gaztelako instituzioak eta autoritateak gure erresumana iristen zirenean, eskandalizatzen ziren edo larritzen ziren tokado hauekin, geroz eta konplexuagoak omen ziren, barrute jartzen omen zizkieten egurrezko eraikin batzuk Eifeleko dorrearen antzera, eta horren gainean jartzen zuten tela edo dena delakoa, eta egiten zituzten geroz eta konplexuagoak, eta horra etortzen ziren autoridadeak edo eskandalizatzen ziren, esaten zuten. Eskonduak egonen lirateke azkenean, azkeneko mailan, behartutak zeuden gizonaren esanetara egoteko eta gizonari sexua emateko, beti ere kristau berriak ekartzeko helburuarekin. Hori zen, sexua onartzen zen kasu bakarra, helburu horrekin, haur berriak ekartzeko.
Ohorea garai horretan, guretzat horren abstraktuaren kontu bat, beraientzat oso zerbait tangiblea bazen, oso garrantzizko zerbait, eta askotan dirua baino gehiago balio zuen izen ona mantentzea. Joana de Olauek Iruñan, adibidez, esan zuen injuria bat, injuriako prozesuak gora izendatzen dira jaso zuen, eta berak esan zuen, las cuales dichas injurias no las quisiera haber recibido por 1000 florines de moneda, antes quisiera dejar de ganarlos y perder otros 1000 florines de mi propia hacienda que recibir las dichas injurias. Bai, beraz, ohorea, familiaren ohorea, ez bakarrik emakumearen ohorea, baizik eta bere senarraren ohorea, familia guztiaren ohorea, emakumearen konportamendu jokabide sexualean oinarritzen zen. Beraz, errua eta ardura, ohore horren errua eta ardura emakumeena zen. Normalan emakumeen kontrako irainak oinarritzen ziren jokabide sexualean, hau da, irainik zabalduena zen puta deitzea emakume bati, edo sorgina deitzea, edo olakoak, ez? Eta eskatzen zutena, irainduak sentitzen ziren emakume hauek eskatzen zutena zen ohorearen berreskuraketa hori publikoa izatea. Adibidez, oso ohikoa zen, emakume iraindua sentitu zen emakume iraindu bat, salaketa jartzea eta gero eskatzea, iraintzen zion pertsona horri, eskatzen zion mezan, igandean, herri guztiaren aurrean, esatea, esandakoa gezurra zela bere izen ona berreskuratzeko, ez? Batzutan askotan eskatzen zituzten adibidez toka hau, ze beraientzat hori zen ere beraien ohorearen isla, toka hau berri batentzako dirua ordaintzea edo horrelakoak. Edozein kasutan, izen ona eta jokabide sexuala proposa edukitzea, suposatzen zuen emakume batentzat bere ingurukoek onartzea eta ere errekonozitzera, ez? Oinarri bat, ideal horren lehenengo oinarria jokabide sexuala baldin bada, kastitatea baldin bada, bestea, dudarik gabe, amatasuna da. Ulertzen delako amatasuna dela balio eta identitateen iturri, ez? Inkluso esaten zen adibidez, bularra emanez gero aurrei, esnearen bidez transmititzen zirela emakume horren balio baikorra, baina baita ere ezkorra. Adibidez, emakumea salatua izaten zenean, sorgina izateagatik salatua izan ondoren, eta haur txikia baldin bazuen eta berari bularra ematen ari bazion, esaten zen esnearen bidez transmititzen ari ziola sorginkeri hori. Adibidez, ez? Juan Luis Vives oso ospetsua bere garaian, 16. mendeko idazle espainola, bere Instrucción de la mujer cristiana liburuan, esaten zien emakumei. Cuanto malo hombre y bellaco hay en el mundo es por culpa de vosotras, y las gracias de ello a vos se debe, porque veáis en cuánto cargo os es el mundo y la obligación que os tienen vuestros hijos. Hau da, emakumeak amak ziren heinean, bazuten izugarrizko ardura, ez? Eta esaten zitzaien, beraien ardura zela ezitzea kristauonak edo kristautxarrak. Aurrera eginez, Pilar Primo de Rivera, adibidez, en el cuarto Consejo Nacional de la Sección Femenina de Falange, 1940 urtean, berreskuratzen zuen ideia berdina, ez? Por eso, a la vista de tantos males, no se nos oculta la responsabilidad tan tremenda que contraemos al comprometernos a formar a las mujeres, que son en definitiva las que van a educar a la próxima generación, porque los hijos serán como quieran las madres que sean. Hori zen gure betebehar nagusia eta baita ere gure ardura nagusia. Esaten zen, garai horretan adibidez bazegoen esaera bat, talis mater, talis filia, hau da, nolakoa zen ama, alakoa izanen zen ere bere alaba. Eta adibidez neskatila batek, harreman sexuala bazituen herriko beste mutiko batekin ezkondu gabe, zigortzen zuten alaba, baina baita ere ama, hori baimendu izanagatik, ez? Eta amak erakutsi bat zion alaba horri el oficio de ser mujer, esaten zen, eta hori zer zen, emakume ona izatea, otoi egitea, baina baita ere etxeko lanak egitea, haurrak zaintzen ikastea, eta bat, ez? Hori zen, garai horretan, errepikatuko den ideala eta etengabe horretan adoktrinatuko zaigu. Ikusi dugu zergatia, ez? Badago behar bat,
instituzionala, ez, estatu arrazoi bat emakumeok errol hori betetzeko eta mantentzeko, ez, batez ere amatasunaren harira. Baina, bazeuden hortik kanpo edo horri aurre egiten zioten emakumeak. Datu bat ematearren, nik tesia egin nuen, ikerketa doktoretza egiten ari nintzenean, egin nuen alargunei buruz, Nafarroko alargunei buruz, eta hasi nintzen ikertzen Nafarroko Artxibo Orokorrean. Eta datu bat ematearren ikusteko zein puntutaraino gauza bat da, ideala eta diskurtsoa eta bestetik realitatea zein zen, Nafarroko Artxibo Orokorrean, 16. eta 17. menderako daude 150.000 prozesu katalogatuta auzitegietan, auzitegi errealetan, bai Gorte Nagusian, bai Kontseilu Errealean. Eta horietatik 18.000 prozesuetan protagonistak dira alargunak. Ze azkenean alargunak ziren, beraien izenean, emakume izan da, beraien izenean salaketa jarri zezaketen bakarrak, ez? Orduan, 18.000 prozesuetan protagonistak dira alargunak, 12%. Orduan horrek esaten digu, nolabait borrokatzen zutela beraien eskubidegatik edo gelditzen zitzaizkien eskubide gutxi horiengatik, ez? Ez zutela zirela gelditu eta apal eta sume etxean hori onartuz eta ideal horren menpe, ez? Edo horrekin jarraituz. Zergatik dago behar hau ere, esan dugu alde batetik, badagoela testuinguru demografiko bat, eta patriarkatuaren errotze hori, kapitalismoaren sorrerarekin ematen den momentu historiko hori, baina bestetik ere badago emakumearen irudi ezkor bat, ez dela noski 16. mendekoa, baizik eta oso atzetik datorrena, ez? Adibidez, Greko ospetsua, Pitagoras edo Sokratesen misoginia oso ospetsua da, ez? Esaten zuten, la mujer es origen de todo lo demoníaco, no? Eta egia da, diskurtso horiek 16. mendean jarritzen dutela eta pixka bat ez dakit nola esan, sofistikatzen direla, ez dakit sofistikatzen diren edo ez, baina, garatzen direla. Garaian azkenean esaten zena, zen bai gizon eta emakumeak pasioak ditugula, ez? Pasionala garela, baina jaungoikoak eman diola gizonari pentsatzeko gaitasuna, arrazonatzeko gaitasuna, eta pentsatzeko gaitasun horri esker kontrolatu ditzazkela bere pasioak. Baina emakumeak biologikoki, eta hemen dago berriro ere determinismo biologikoa, tontoagoak omen gara eta ez daukagu gaitasunik pasio horiek kontrolatzeko. Garaian, Juan Luis Vivesek berriro ere ematen zuen azalpen mediku bat. Berak esaten zuen, emakumearen sabela hotz zegoenean eta gizonaren hazia jasotzen zuenean, orduan emakume bat sortzen zela. Eta emakumearen sabela bero nahiko zuenean, hazia jasotzen erakoan, orduan gizon bat sortzen zela. Orduan berak esaten zuen que por defecto de calor vivo la mujer es más imbécil por naturaleza, menor en seriedad, más caduca, miedosa, por lo que ha de ocuparse en el cuidado de pequeños negocios. Hau da, esaten ari zaiguna da, azken finean da, tontoagoak garenez, nos falta un hervor, esaten denean, ez? Bero nahiko ez dugu jaso, eta orduan gure burmuina ez da garatu behar bezala, dirudienez, orduan tontoagoak garenez, pasionalak izan da, ezin ditzazkegu gure pasio horiek, gure sexualitatea kontrolatu, eta tentagarriak gara gizonentzat, eta gizonek bekatzen badute gure erruarengatik da, ezin dugulako gure burua eta gure sexualitate hori kontrolatu. Orduan beti esanen zaiguna da, behar dugula gure ondoan gizon bat gure pasio horiek kontrolatzeko eta gu ezitzeko. Orduan horregatik beti egon behar gara gure aitaren esanetara, edo anaien esanetara, edo senarraren esanetara. Hor literatura noski badago horrelako ereduz bete eta hor ekarri dizuet Circe eta Odiseoren irudia, nola Circe bere sexualitatearen bidez eta bere magiaren bidez kontrolatzen duen Odiseo, edo Kleopatra ere, izan litzateke literaturan horrelako emakume fem fatal, horrelako asko daude, ez?
Eredu moduan, Lizarrako alargun baten eredua ekarri dizuet ikusteko nola jokatzen zuen kasu hauetan komunitatea, herriak, ze iritzi zuen honen aurrean. Alargunak Iteria zen eta Maitemundu zen Domingo de Rekainekin eta Domingo eskonduta zegoen. Orduan, bion artean saiatu ziren Domingoren emaztea erailtzen. Domingo Logroñoraino joan zen pozoi bat erostera, Olbos de Soliman ditzen zena, eta Domingoren emaztearen salda bota omen zuten, ez zuten lortu emakumea hiltzea, baina bai aurrun zegoen eta abortatzea. Abortoa arazi zioten, ez? Lehenengo probatu zuten Domingoren txakur batekin eta hori bai hil egin zutela. Kontua da, herri guztiak, Lizarra guztiak ezagutzen zuela bien arteko harreman hori, ikusten zutelako gauetan Domingo teilatura pasatzen Iteriaren etxera joateko, eta niretzat azkenen esanguratsuena da herriaren jarrera zein izan zen. Biak salatu zituztenean eta adulteriarengatik epaileen aurrean eraman zituztelako azkenean testigantza guztiek esan zuten guztiak Iteriaren errua zela. Eta esan zuten que Iteria es una hechicera y que tiene embelesado al dicho Domingo de Recain y le ha dado a comer sesos de asno y de la sangre de su persona que se sacó del dedo del corazón para que el dicho Domingo le quisiese más. Esaten zuten ere que se sacaba la sangre de su menstruación y se la mezclaba en una sopa, horrelako kontuak esaten zituzten, hau da sorgin bat zela, eta Domingo biktima bat besterik ez zela. Hori zen, garai horretako ikuspuntua, emakumeen inguruko ikuspuntua, bai? Askotan emakume hauek bekatzen bazuten edo ez bazuten idealarekin betetzen beharrarengatik zen, noski, adibidez Mariaren kontrako Maria salatu zuten eta esaten zuten zela alkahueta. Alkahueta bakizute direla lortzen zituztenak neskak prostituitzeko gizonekin. Mariaren kontrako Iruñeko testigantzek esaten zuten que María Carlos Viuda, que vive en la Vilena de San Francisco, ha dado vida en el barrio escándalo y murmuración, en particular en de que murió el dicho Andrés de Orozagasti, su marido, porque recoge mozas en su casa de mala vida y reputación y porque es notorio y conocido que hace mal uso de su persona y cuerpo con diversos hombres que entran de día y de noche en su casa. Hau da, Maria hau alargun gelditu zen, dirurik gabe, eta azkenean bere irtenbidea bizi irauteko hori izan zen, prostituzioa. Nola egiten zen emakume hauekin, bidetik ateratzen ziren, bide egoki horretatik ateratzen ziren emakume hauekin. Lehenengo saiatzen ziren zuzentzen. Esan dugu, adoktrinamendu prozesu bortitz bat egon zela, esanez eta eskainiz emakume hori eredua, zintzen gure eredua. Esan badugu, idealaren oinarriak bizi dela, kastitatea eta batasuna, eta horiek batzen dira Ama Birjinak. Orduan, eskainiko zaigu etengabe batez ere Trentoren ondoren, bakizute badagoela reforma eta kontrarreforma eta Ama Birjinak hartuko duela kriston garrantzia, hori da izanen da eskainiko zaigun beti eredua, Ama Birjinaren eredua, bai? Birjina delako eta ama. Zer gehiago, espero daiteke emakume bati buruz ez. Hori zen, egiten zen lehenengo kontua, ez? Gu ezitu eredu horretan. Hori da, jarraitu behar duzuten eredua. Hor, apeizek, Elizetan behin da berriro, eta gainera askotan prozesuetan ikusten da nola zuzentzen ziren zehazki emakume baten kontra, herriko emakume baten kontra hor eserita zegoena, eta herri guztiaren aurrean esaten zioten, ez? Gaizki egiten ari duzu eta horrela egin beharko zenuke, ez? Hori zen lehenengo saiatzen zirena, ez? Zuzentzen. Zaintza eta salaketaren bidez, pentsatu behar dugu azkenean Euskal Herria oso mundu rurala eta herri txikiz osatutako herria zela, adibidez Lerinen, Domingo Ibáñezek esaten du, que este testigo como tal vecino tiene noticia de cómo viven los vecinos y ellos tienen noticia de cómo también vive este testigo. Hori da kontrolatzeko edo lehenengo kontrol modua, ez? Denok elkar ezagutzea eta jakitea bestea zertan dagoen, ez? Hori da kontrolatzeko modua. Hori litzateke lehenengoa. Zurrumurruak, susmoak, emakume baten inguruan zerbait txarra esatea eta herrian barna zabaltzea, horrek bazuen eragina emakume horrengan, eta horrek ere eraginen zuen bere jokabidea ere kontrolatzea, igual etxetik atera beharrean asko etxean gelditzea, eta
Adibidez, Kiteriaren lagun batek, Kiteriari esan zion que no tuviese pendencias con el dicho domingo, por ser hombre casado, que otros había mancebos y viudos que podía tener con ellos sus dadas y presas. Bai? Askotan, esan bezala zena pesa, etortzen zena emakumearen etxera, normalean sukaldera, eta egiten zizkion horrelako aholkuak. Hau da, bazegoen prozesu luze bat, emakume bat zigortu aurretik, zuzentzen saiatzen ziren emakume hori. Azkenean, iraina, ez? Herri guztiak iraitzea eta marginatzea, kanporatzea herritik. Azkenean ere egiten zutena zen salatu. Emakume hori estatuaren aurrean salatu eta orduan prozesu judizial bat martxan jartzen zen emakume horren kontra. Eta orduan hasten ziren jasotzen testigantzak, bai alde, bai kontra, esanez emakume horren jokabidea nolakoa zen, kristabona baldin bazen, gizonekin hitz egiten bazuen, elizara egunero edo igandero joaten bazen edo ez, garbia baldin bazen, hiztuna baldin bazen, gehiagitz egiten bazuen, ere gaizki, guzti hori kontrolatzen zen, ez? Azkenean, prozesu judizial horren ostean, ondorioztatzen bazuten, baietz erruduna zela, eta sexua bekatua izateaz gain delitua zen ere, orduan, erabakitzen bazuten emakume hori erruduna zela, orduan estatuak zigortzen zuen. Eta nolakoa zen zigorra? Fisikoa izateaz gain, publikoa ere izan behar zuen. Ze horrek balio zuen beste emakume batzuk ohartarazteko eta esateko gaizki egiten baduzute, hau da gertatuko zaizuena. Zigor publikoa normalean izaten zen, hori irudian daukazuten hori, adibidez hau Lizarrako grabatua da, Kiterian, adibidez, irudikatu dezakegu, eta asto baten gainean esertzen zuten, biluzten zuten kapel hori jartzen zioten, eta mina, latigoarekin mina emateaz gain, herritik paseatzen zuten, esanez, zein zen bere delitua eta zein zen bere bekatua guztiok ezagutzeko. Hemen adibidez, erabaki bat, sententzia la Corte Mayor, Iruñan, 1624an, ekarri zuet bat, eredu bat, esaten duena, fallamos, atentos los autos y méritos del proceso y lo que de él resulta, que debemos de condenar y condenamos a la dicha Catalina González a que sea sacada de la prisión en la que está, sea traída y llevada por las calles acostumbradas de esta ciudad con son de trompetas y voz de pregonero, que publique sus delitos a caballo en una bestia de basto desnuda de la cintura arriba y puesta una coroza en su cabeza y le sean dados 100 azotes. Y más le condenamos en 6 años de destierro de este reino y lo salga a cumplir dentro de 6 días de la pronunciación de esta sentencia y no lo quebrante so pena de doblado destierro. Hau da, kanporatzen zuten erresumatik eta horrek suposatzen zuena emakume batentzat zen azken finean heriotza edo prostituzioan amaitzea. Ze emakume hauek erresumatik edo herritik kanporatuak izan ondoren, iritsiko ziren herri edo hiri berri batetara, sin credentiales, eskatzen zitzaizkien, eta ez zioten ez etxerik emanen, ez lanik emanen, ez ezer. Orduan, edo gose ziltzen ziren, edo prostituzioan amaitzen zuten. Oso gogorra da, eta horrelako irudiak, adibidez, nik ikertzen eta begiratzen dituenean, gogorarazten ninduten, 1926ko altxamendu militarraren ondoren, nola errepublikaren aldeko emakumeak nola zigortzen zituzten, mozten zieten idea, hau da, feminitatearen isla hori mozten zieten, errezine ematen zioten, eta orduan pasiatzen zituzten kaletik, esanez, zein zen beraien delitua, kaka egiten zuten gainean, hau da, lotxa publikoa, hori zen beraien jazarmena, ez? Lotxa publikoan pasiatzen. Orduan, hau zen, esan bezala, hau da, momentu historikoa hau da, ez? Konkista garaia ematen den momentu honetan, eta instituzio berriak, gaztelako instituzioak iristen direnean erresumara, hau da, Europa mailan dagoen korrontea, eta hau da, ezarriko dutena hemengo emakumeen kontra, ez? Ideal hau. Askotan ideal honek talka egiten zuen ere hemengo ohiturekin eta egiteko moduekin ere, eta hori ere nolabait azaldu nahi dizuen,
Esan dizuedan bezala, niri atentzioa deitzen ninduen horrelako adoktrinamendu bortitz baten aurrean eta zigor latzen aurrean ere aldi berean aurkitzea beste mota batzuetako emakumeak auzitegien aurrean adibidez salatzen edo borrokatzen beraien eskubideen gandik, adibidez ondarea kudeatzeko zeukaten eskubideengatik borrokan, usufruktua, zela eta, edo dotea, edo bera seme-alaben tutoretzarengatik borrokan, edo Iruñeko ofizioen eta gremioen kontra borrokan, horrelako testigantza asko eta asko aurkitzen dituen. Orduan esaten nuen, bueno, zer dago hemen badago ideala alde batetik, baina beste realitate bat ere bazegoen bestetik, ez? Ez ziren emakume apalak etxean gelditzen zirenak, eta onartzen zutenak esaten zitzaiena. Batzuk, bai, noski, azkenean beraien biziraupena horren arabera zen, ez? Baina beste askok ez. Hasteko esatea, claro, konkistak edo gerrak, nolabaiteko ere izaera bat eman ziela hemengo emakumeei. Konkistaren ostean, emakume alargun asko gelditu ziren, ez? Gizonak borrokatzera ateratzen ziren bitartean, emakumeak ziren etxean gelditzen zirenak, ondare horiek kudeatzen, familia aurrera eramaten. Orduan, gainera alargunen portzentaiak ere garai horretan gora egin zuen. Eta bestetik, badaukagu beste pekuliaritate, ñabardura, esaten zenuen bezala nion hasieran, gure lurraldean, ez? Eta dira gure ohiturak eta gure foruak, gure legeak. Horietan jasotzen dira batez ere ondarearen inguruan lege ezberdinak. Esan beharra dago noski, hemengo sistema, bagula sistema tronkala, agizuten bezala, non baserria garrantzitsuagoa da, familia garrantzitsuagoa da, individua baino, ez? Orduan, legeek saiatzen dutena babesten da etxe hori, baserri hori. Ez hainbeste pertsonak, baizik eta ia industria gune eta mini-gizarte ziren baserri horiek babeste. Orduan, zentzu horretan, baditugu bi figura juridiko azaltzen dutena ere hemengo emakumeen nortasun berezi hori. Lehenengoa litzateke usufruktua, bai? Usufruktua da emakume bat alargun gelditzen zenean, bazuen eskubidea bere senarraren ondareak kudeatzeko alargun mantentzen zen bitartean. Hau da, eta horrek esan nahi du, bigarren aldiz berriro ez ezkontzea, eta alargun ona izatea. Alargun ona izatea zen, harreman sexualik ez edukitzea, izen ona mantentzea, ongi kudeatzea bere etxea eta bere familia, eta bar, eta bar. Orduan, hasiera batetan, edo usufruktua berez, jabetza da, emakumearen jabetza da, baina handan behin-behinekoa. Hau da, bera alargun mantentzen den bitartean, bizirik bizi den bitartean hil arte, bera izan daiteke usufruktuaria, bilakatzen da señora y mayora del hogar, horrela izendatzen zaio gainera, baina behin-behinekoa da. Hau da, berriro eskonduz gero galtzen du, edo hiltzen denean, benetazko oinordekoek jasotzen dituzte ondare horiek. Horrek sortu zituen barne arazo familiar asko. Ze azkenean bai egiten zen modu batetan alarguna babesteko bere sartzaroak, baina batez ere, eta esan dizuetan bezala, familiaren batasuna mantentzeko. Ze alargun hori usufruktua onartzen bazuen eta mantentzen bazen etxean, uko egiten zuen, adibidez, bigarren eskontza bati, eta ondorioz bere dotea, bere ondareak, bigarren eskontza horretara beste etxe batetara eramatera. Orduan, ondare guztiak batzen ziren etxe batetan, eta horre hiltzen zen emakumea, seme-alaba txikiak bazeuden, seme-alaba horiek zaintzen, baina batasun hori, familiaren batasun hori mantentzen zen bazen ere, beste alde ere, emakumeak nolabaiteko ere autoritatea jasotzen zuen. Zeberak bazuen eskubidea erabakitzeko norekin ezkondu bere seme-alaba. Nor izendatu oinordeko, badakizute hemen, emakumeak edo gizonezkoak altzirela oinordeko izan. Hori zen emakumearen eskumena. Saldu edo esaldu lurrak, nola kudeatu guzti hori bere gaitasuna zen, ez? Orduan, barne arazo familiar asko sortzen ziren, ze benetazko oinordekoak, batzuetan seme-alabak, ikusten zuten bere ama oztopo bat zela. Beraiek ondare horiek eskuratzeko. Eta tristea bada ere, adibidez, sorginkeriaren salaketen atzean, kasu askotan nik aurkitu dudaнаrengatik, seme-alabak dira edo bere senarraren familiakoak dira
emakume hau ama salatzen dutena eta esaten dutena sorgina dela, erditik entzeko emakume hau edo oztopo bezala ikusten duten pertsona hau, ez? Orduan, nolabait boterea ematen dio emakumeari, usufruktua, ze gaitasuna ematen dio kudeatzeko ondare. 16. mendeko Ingalaterrako idazle batek esaten zuen: dejad que os recuerde que ahora sois una mujer libre, una viuda, que tenéis plenos poderes como cualquier señor del país sobre la tierra de vuestro marido, y por lo tanto sois señora de todo y todo poseéis, y no os convertiréis más en una sierva. Bazegoen beste figura bat, zena emakumearen esponsaria edo dotea, ez? Esan badugu garrantzitsua zela edo zela modu bat, usufruktua zela modu bat besteko alargunak, esponsaria ere garrantzi hori zuen, gizute zela, azkenean emakume bat eskontzen zenean, berak eramaten zituen ere bere ondareak eskontza horretara, hori zen dotea, ez? Eta azkenean erabili zezakeen dote hori, diru hori, bere zahartzaroan erosoago egoteko, gosearen kontra, edo bigarren eskontza batetan, adibidez gazte balin bazen, erabaki zezakeen, nahi zuela berriro eskondu, eta orduan dote hori erabiltzen zuen bigarren eskontza batetan. Usufruktua ez bezala, dotearen kasuan, dotea bai zela behin betikoa emakumearen, hau da, jabetza osoa emakumeak zuen, bai? Eta horrela gainera idatzi zuten Iruñeko Gorteek 1580 urtean esaten zuten. Kasu bat, María Bardozek esaten zuen, beraz, que tiene necesidad de decorar su cama, joyas, vestidos y arras y lo demás para casarse y remediarse en otra parte en ser como es mujer moza y de poca edad. Y además que esta dote es propio patrimonio de la demandante, con el que ella se ha de entretener y remediar. Así pues, nadie es parte para disponer de su hacienda sino ella misma. Beraiek oso kontziente ziren dote horren jabe bakarrak beraiek zirela. Nafarroko Gorte gainera legislatu zuten dote hauek babesteko, esanez, eskontza irauten zuen bitartean, senar batek gaizki kudeatzen baldin bazuen dote hori, senarra hiltzerakoan, senarraren familia konpentsatu beharko zuela alarguna dote hori galdu izanagatik, adibidez. Eta ere, zentzu batetan, bereizten gaituena, beste Europako lurraldetatik esan nahi dut, gaztelarekin argi eta garbi edo italiarekin are gehiago, da hemengo emakumeek gaitasuna handiagoa zutela dote hori kudeatzeko. Esate baterako, Italia batetan adibidez, emakume bat alargun gelditzen zenean, dotearen erdia eman barzion, itzuli barzion senarraren familiari. Euskal Herrian ez, dotea zen osoa emakumearentzat. Eta berak erabaki zezakeen, bigarren eskontza batetan edo hirugarren eskontza batetan egin behar ditu edo berak egin nahi zuena horrekin. Frantzian esate baterako ere legislatu zuten esanez, emakume bat alargun gelditzen zenean, bigarren eskontza izan ez gero eta lehenengo eskontzako seme-alabak izan ez gero, dotea, eren parte bat, mantendu behar zuela lehenengo eskontzako seme-alabentzat. Hemen, legislatu zuten esanez, dotea osorik emakumeenak zirenak bakarrik, eta beraiek erabaki zezaketela nola egin eta zer egin hoiekin. Azkenean, dirua edukitzea nolabaiteko autonomia eman ziren emakumeei, ez? Ere esatea, ez zutela hau egiten emakumearen askatasunaren alde, edo batean ez zirelako misoginoak edo feminista bilakatu zirelako Nafarroko Gorteak. Hau egiten zuten beti ere familia tronkal hori babesteko eta gure sistema hori babesteko. Horregatik eta batez ere, esan bezala 16. mendean, non emakumeok eremu publikoak galtzen ari garen eta geroz eta gehiago baztertzen ari zaigun eremu pribatura, hau da, etxera, ematen dizkigute gaitasun horiek geroz eta gehiago gu lotzeko etxeari. Hori da mekanismoa, bai? Noski emakumeak lan munduan ere bazeuden, eta aldarrikatzea etxeko lanak ere lana zirela noski, eta ekonomiaren parte ere izan zirela eta izaten direla jarretzen dutela. Nekazal munduan ere aurkitu ditzazkegula emakumeak, elkarlanean gizonekin, ez bakarrik etxeko baratzan, baizik eta ere nekazal munduan, testigantza asko daudela. Eta gero, zeudela ere industria tekstila adibidez etxean egiten zen hori Europa mailan,
garrantzia handia hartu zuen industriari eta bilakatu zen industriarik potenteena, ez? Ostatua ematea ere, emakumeen lana zen, zerbitzatzea, saltzea, baserrietatik iristen ziren emakume horiek excedentea hori saltzeko ere hori emakumeek egiten zuten. Baina egia da ere, esan dizuedan bezala, galera edo eskubideen galera batzuk ere jasan genituela 16. mende honetan. Eta oso argia da, adibidez, lan munduan bizi izan genuena. Erdi Aroan, eta uste dut ja nahiko jakina dela, ez eta Erdi Aroaren inguruko oso irudi ezkorra dugun beti, adibidez emakume bazeukaten aukera lan egiteko, adibidez zapatari izateko edo igeltxero, bestean datu bat bizi zaizek, eman ziguten datu bat adibidez, itzali batetan, esanez, ikusi zutela Iruñeko gotorlekua 1900 piko urtean, Iruñeko gotorlekuaren eraikuntzan bazeudela 520 piko gizon igeltxero eta 570 piko emakume igeltxero, ez? Eta hori bai egiten zituztela lan gogorrenak. Zela harriak eramatea edo materiala eramatea, lan gogorrenak emakumeek egiten zituzten. Dena dela, Erdi Aroan badakigu lan publikoak, ofizioak emakumeek egiten zituztela eta ikasketak ere jasotzeko aukera zutela, ez? Zentzu horretan. Baina 16. mendean esan bezala, azaldutakoarengatik, dago kontraeraso bat edo horren aurkako eremu publiko horien kontrako eraso bat eta hortik baztertzen zaigu. Krisialdi garaietan emakumeen presentzia industria mailan eta artisautzan adibidez areagotzen da, hori historian beti gertatzen da. Adibidez, Gerra Zibilean hori gertatu zen, emakume hori deia zitzaigun industriara gizonek utzitako lanpostu horiek eskuratzeko, industriak aurrera egiteko, edo bigarren mundu gerran adibidez hori ere gertatu zen, baina behin krisi horiek pasatutak, adibidez, Europan, hori, 16. mendean krisi demografiko hori, edo gerra baten ondoren hori behin pasatuta, gizonezkoek berreskuratu nahi zituzten beraien lanpostuak eta berehala egiten zuten emakumeen kontra, ez? Esanez, kompetentzia desleala zirela, gutxiago kobratzen zutelako, zeukatelako formakuntza, beraiek bezain beste formakuntza, ez zutelako horren ongi lan egiten, ezkenean nahi duzutena, baina kontra, ez? Horren kontra. Eta hor, oso esanguratsua da, Nafarroako alargunek egin zuten borroka 16. eta 17. mendean, ehundaka prozesu aurkitu ditugu, non alargunek salatzen dituzten Nafarroako gremio ezberdinak, zapatariak, plateroak, hainbat eta ezberdinak, beraien eskubideen alde. Alargun gelditzen zenean, bazuen eskubidea urtebetez denda irekita mantentzeko. Durante el año de luto, esaten zitzaion, hau da, bazeukan dendan zuen estudente guzti hori saldu ahal izateko, diru bat jasotzeko eta bere alargauntasuna hobe pasatzeko. Seme bat balin bazuen ofiziala, orduan berak kudeatu zezakeen denda, bera maestro izan arte, baina bakarrik denboraldi horretan. Baina bera ezin zezakeen urte hori pasata mantendu denda irekia bera buru izan da, ez? Orduan, alargunek behin da berriro, eta gremioek alargunen kontra eta alargunek gremioen kontra auziak jarriko dituzte honen harira. Ze gremioek beraien ordenantzetan jasoko dute debekua, esanez, emakumeak ezin direla gremioen kide izan, ezin dutela ikasketerik jaso, eta ezin direla ez ofizialak, ez maestrak izan. Orduan, beraiek alargunek esan dutena da, nola nik, eta leporatuko dieten azkenean emakumeei da ez zuek ez duzute azterketarik pasa, zuen produktuen kalitatea ez da gurea bezain ona, eta orduan kolokan jartzen duzute gure izen ona, eta ez daukazute eskubiderik denda hori irekitzeko. Alargunek kontra esanen dietena da nola nik ez daukadala, nire produktuak ez direla onak. Ni haur txiki bat nintzenetik ikasi dut ofizioa, zer askotan bere aitak ere zapatariak ziren, esate baterako, betidanik praktikatu dut ofizio hau,
nik gainera bezeroak atenditzen dituen eta askotan nik egiten dituen produktuak, eta gainera hau kentzen balin badidazute ni gozez hilko naiz, ez daukat beste bizi modurik. Ordan ez, María de Palacios, Iruñan, esaten zuen que con este ejercicio y modo de vivir mi parte ha sustentado y sustenta sus casas, hijos y familia, y de otra suerte hubiera quedado pobre y sin remedio. Y esto es conveniente a que deben atender las partes contrarias, el gremio de plateros, pues hoy o mañana les puede suceder a sus mujeres el mismo trabajo. Horrelako auzi, ehundaka esan bezala daude Nafarroko Artxibo Orokorrean adibidez. Badago beste eremu bat, non emakumeo erasoa jaso genuen, eta hori izan zen medikuntzaren munduan, ez? Mendeetan zehar, eta belaunaldi, emakumeen esku egondako lan hauetara iritsi ziren gizonak. 16. mendean sortzen da unibertsitatea, eta esan bezala emakumeoi debekatzen zaizkigu ikasketak. Are gehiago unibertsitateko ikasketak, ez? Eta orduan, mediku berriak, lizentzia berri jaso duten mediku hauek eta azterketa gainditu dutenak, iritsiko dira herrietara, eta topo eginen dute hango sendatzaile eta emaginekin. Eta leporatuko diete betikoa eta aurrekoa bezala gutxiago kobratzen dutela eta konpetentzia desleal egiten dietela. Beraien jakinduria, superstizioan dagoelako oinarrituta, ez daudelako aztertuta, ez dutelako azterketarik pasa, ez daukatelako titulorik, eta orduan askotan erabiliko dutena izanen da sorginkeriaren salaketa beraien kontra erditik ekertzeko. Horrekarri dizueta irudi bat, Ama Birjinaren jaiotza, Zurbararena, ikusten duzute hor, inguruan agertzen diren emakume figura guztiak emakumeak direla, hau da, normalean emakumeek egiten zuten ofizio eta praktikatzen zuten ofizio bat zela, baina mendeak aurrera joan ala, adibidez, 17. mendea amaierako Holandako grabatu honetan ikusten dugu medikuak gizona dela eta atenditzen ari du emakumea, nahiko violentzia obstetrikoaren irudia litzatekez, bera bai eserita dago eroso, emakumea ez dakit horren eroso dagoen, maindirea jartzen du emakumearen alua ez ikusteko, ze hori bekatua zen, berez eskuz laguntzen dio erditzera. Hau da, natural zena desnaturalizatzen dute, eta emakumeen ofizio ziren, tradizioz emakumeen ofizio ziren horietan, gizonen esku hartze bat egonen da, eta sorginkeriaren salaketen bidez asko erditik kenduko dituzte. Zergatik ere berriro ere emakume hauek, emagin hauek sorgina zirela esan, kompetentzia honengatik bai, baina baita ere esan bezala, eta berriro itzultzen naiz aurreko arrazoiera, berriro ere krisi demografiko baten aurrean, non jaiotzen kontua, estatu kontu bat den, kapitalismoak eskulana behar du, estatu moderno horrek behar ditu biztanle berriak eta fedelak, eta amagin hauek noski erditzera laguntzen zuten, hau da, kristau berriak eta eskulan berrira ekartzera laguntzen zuten, baina kasu askotan ere belarrak ezagutzen zituzten, teknikak ezagutzen zituzten, haurdunez gelditzeko edo abortatzeko. Beraz, jomugan jarri zituzten ere emakume hauek. Horregatik ere ez da kasualidadea, eta honekin amaitzea pixka bat, zertzela batzuk emanez, sorginkeriaren eiza, 16. mende honetak ematea eta Europa mailan osoan emandako fenomeno bat izatea. Gure buruari galdetu beharko genioke zergatik adibidez Pirinioetan ematen den fenomeno bat den bakarrik, nik uste dut arrazoiak gure sistema tronkal hori dela, Pirineoko eskubide hori, konpartitzen duguna askotan gauza asko emakumeen egoera antzekoa da, bai Aragoi, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, hor badu zerikusia, eta badaude beste galdera batzuk erantzun ez ditenak eta horiei aurre egin beharko genizkienak. Esate baterako, salatuen artean, badakigu, pertsona sorginkeriarengatik salatuak izan ziren pertsonen artean, badakigu 80-90 emakumeak zirela. Orduan, argi dago, hor, intentzio argi bat egon zela, emakumeak sorginkeriaren salaketen bidez disiplinatzeko. Eta beste galdera bat legoke, galdetzea, ze emakume mota izan ziren salatuak, ez? Askoren artean ikusitu ditut
alargunak berriro ere zirela. Azaldu balin badut, hemengo alargunek zeukatela egoera berezi bat, autonomia berezi bat, talka egiten zuena Europa mailan eta kristau ideal, emakumearen ideal horrekin, alargunen jokabide hauek talka egiten zuena askotan ideal horrekin. Orduan, izan zen modu bat ere disiplinatzeko emakume alargun hauek, ez? Eta galderan ditzateke ere askotan, gureraino iritsi den sorginaren irudi hori, ez? Beti emakumea, bakarrik bizi izena, adinekoa, itxusia, boteretsua, belarrak ezagutzen zituena, guzti hori, zergatik eman zen sorginkeriaren eiza edo sorginen kontrako eiza justo 16. eta 17. mendeetan, ez? Nik uste dut ez dela kasualitatea, izan zela oso tresna eraginkorra emakumeak adoktrinatzeko eta disiplinatzeko. Eta horregatik kokatzen dela mende hauetan. Orduan, honekin ja bukatzea, espero dut pixkat panorama orokor bat eman izana emakumeen egoerari buruz, eta alderarik edo eztabaidatzeko hori balego, prest. Eskerrik asko. Hori bat oso horreza. Akelarriak orduan, existitzen dira, ez dira existitzen, da asmakizun bat. Inquisidoren asmakizuna da. Ja, nik egiteko lan eusko ikaskuntzan eta 2009 urtean antolatu genituen jardunaldi batzuk Logroñoko autodefearen Zugarramurdiko auziaren 400. urte mugaren harira, jardunaldi batzuk, eta gonbidatu genuen besteak beste Gustav Henningsen, berak idatzi zuen El abogado de las brujas, da eminentzia bat kontu horretan. Eta hor jardunaldietan hitzaldietariko bat, adibidez, pixkat erakusten zuen edo aztertzen zuen akelarrearen hitza eta desmontatzen zuen, deseraikitzen zuen esanez, ez dela gure hitz bat, baizik eta inkisidorek asmatutako kontzeptu bat, ez? Orduan, esan nahi du, ohiturak eta egiteko moduak paganoak mantentzen zirela eta solstizioen inguruan jaiak eta ospakizunak egiten zirela, baina sorginak ez zirela existitu ere, eta emakume arruntak zirela. Askotan, nortzuk ziren sorginak? Sorginak ez ziren existitu, emakume arruntak ziren, baina askotan eredu horrekin apurtzen zuten emakumeak izateagatik zigortuak izan ziren emakumeak izan ziren. Galdera ditu. Aipatu duzu, batez ere espiritutan eman zala sorginan egiten, baina Europan baita ere... Esan nahi nuen estatu, ez dut ongi planteatu. Galdera zen zergatik estatu mailan bakarrik eman zen Pirineoetan, hori esan nahi nuen. Europa mailan ematen den egiza bat da, batetik eta generoaren ikuspegitik nik beti botatzen dietan galdera da ados, erosten dizue teoria hori. 1525koa izan zen helburu politiko batekin. Baina zergatik jarraitu zuen mende oso batetan, zergatik 180an emakumeen kontra, eta zergatik ere Europa mailan ematen den fenomeno bat da, hor beste zerbait ere dago, eta hori hor kokatzen da 16. mende honetan, patriarkatuak egiten duen emakumeen kontrako eraso honetan. Hori da nire teoria. Erosi ez bezea, zuen esu. Martxoaren 8 ez dago burutirik. Feminista zaren aldetik, goberta txikitxo bat eskatuko nizuke. Zenbat aldatu da ordutik honako egoera. Momentu askotan zuten da esateko hori. Beste aldatu. Hori, liburuan adibidez, azkeneko ondorioetan olako gogoeta txiki bat egiten dut horren harira, horrelako galderak bota. Zenbat aldatu gara 5 urte honetan, eta nik esanen nuke funtsean edo azpian dagoena, azkenean sistema berdina jarraitzen duenez, gizartea antolatzeko
gizarte berdina egon da, moduak nire oso aldatu dira, baina diskurtsoak oso atzekoak dira, adibidez eta eredu bat jartzen dut ez, egia da gaur egun, ez luketela elgoibar batetan emakume bat plaza publikoan zigortuko edo lotxa publikoan paseatuko harreman sexualak hezkuntzatik kanpo edukitzeagatik edo bai, ez? Ez lukete ginen, baina aldi berean emakume bat bortxatua denean badakigu erakutsi behar duela bortxatua izan dela, hau da, biktima dela, bai aurretik, orduan eta ondoren, ez? Eta 16. mendeko prozesuetan gauza berdina zen, emakumea bortxatua izan zela salatzen zuenean, testiguak eraman behar zituen esateko bera emakume ona zela, eta ez zuela hori bilatzen ari, eta ez zuela hori bilatu, eta erakutsi behar zuen bere jokabidea aurretik, orduan eta ondoren. Gaur egun antzekoa da, ez? Naiz eta legislazioa dirudien aldatu dela, mentalitatea askotan oraindik ez dugu aldatzen. Orduan horrelako kontua asko daude, eta amatasunaren arira kontu berdina, hor, mugimendu feministaren azken olatu honen aldarrekamena da, zaintzak erdigunean jartzea, bizitza erdigunean jartzea, eta hor ikusten da zergatik zaintzak ez dira egon baloratutak, edo ez dauden oraindik baloratutak, ez ekonomikoki, ez sozialki gure gizartean, emakumeen esku egon direlako, eta doain egin dugulako mendeetantzea. Sistema kapitalista ere horretan oinarritzen da, horri esker bizi dauten du. Guen bat lan oraindik doain egiten ditugulako. Orduan, ez dela inbeste aldatu. Eta beti ere, gustu dut esatea, hori gure historia ez dela lineala, saiatu nahiz hori asaltzen, ez garela orain arte iritsi modu lineal batetan, baizik eta atzera pausuak, aurrera pausuak eta atzera pausuak egon dira, esan bezala, Erdi Aroko egoera kasu batzuetan edo zentzu batetan hobea zen, 16. eta 17. mendean baino, eta beti aurrera pausu bat egiten dugunean emakumeok sistemak eta pribilegiatuek batez ere beldur horren aurrean kontratak ematen dute, eta orain momentu honetan argi eta garbi, mugimendu feministak indarra hartu duen honetan, kontratakea argi eta garbi dator. Orduan, beti horra arrisku horretan gaude. Tira fundabe, Olibarren mendian ere, badakigu gode 1996 gerra Nafarroan, emakume bat bota zuten leiza zulo batera zein ekin. Eta itxuria zorgik esaten zuten hortan lotzen zuten horrekin, emakume dara zala, belarrei buruz asko zekisa da. Ez da urti egun gabe. Ez, hori esagutzen dut kasu hori bai. Eta aurdun bota zuten gainera, bere semea gabekin. Zei zamarekin batera. Oso gogorra bai, kasu hori. Zorgin artesan, edo zate... Beti erabiltzen den tresna da, ez? Oso eraginkorra izan zen, 16. mendean zorgintzat jotzea emakumeak zigortzeko eta ondoren ere jarraitu dutzen. Utsa da leporak itxi. Nik gauza bat aurreratu duzu, ez? Nolaz sorgin neitza, hemen sorginkerian azkenean nahi gabere hortaren duara, ez? Sorgin neitza, herrialde protestantetan, katolikoetan adina eta handia hori izan zela. Eta emakumeen bazterreratze hori ere, ala ez? Bai. Azkenean, kapitalismoa mundu protestantean potenteagoa da horrein. Bai, horra dio Silvia Federicik egiten duen azterketan, ezagite ezagutzen duzute, Calibani la Bruja bere liburua, berak egiten du horrelako azterketa bat, eta bai, oso bortitza izan zen emakumearen bazterketa ere horretan. Askotan ere baditugu estereotipo eta topiko asko sorginkeriaren inguruan, bat adibidez da inkisizioaren irudi beltz hori, eta ni ez naiz Eliza Katolikoaren defendatzaile, ez dut izan nahi, baina egia da Euskal Herrian adibidez, emakume gehiago erailak izan zirela auzitegi zibilen erabakiz, Elizaren erabakiz baino. Eta egia da ere, Euskal Herrian adibidez, el decreto del silencio, deitzen zaiona, 1614 dekreto bat izan zen, eta horrek inposatu zuen Salazar y Frías inkisidorea.
Hau da, Iruñeko obispoak, Apezpikoa bidali zion inkisidore nagusiari gutun bat oso kezkatuta zegoelako Zugarramurdin gertatutakoarekin, eta berak esaten zuelako ez zuela sinisten sorginak existitzen zirenik, eta dena zela inkisidoreen asmakizuna, eta batez ere esaten zuen por la demasiada diligencia de los inquisidores, eta demasiada diligencia horrekin esan nahi zuena zen torturengatik lortzen zituztela aitortza. Orduan, bidali zuten Salazar Frias inkisidorea ikertzera zer gertatzen ari zen hemen. Salazar Friasek parte hartu zuen Logroñoko epaimahaian, eta berak bozkatu zuen epaileen erabakiaren kontra. Hau da, berak ez zuen sinisten emakume horien sorginak zirenik. Orduan, etorri zen Euskal Lurraldeetara ikertzera zer gertatzen zen sorginekin, eta hasi zen galdeketak egiten bizi iraun zuten emakumei. Eta orduan denek esan ziotena izan zen aitortu zutela torturen ondorioz. Beraiek ez direla sorginak, baina torturengatik konfesatu zutela. Orduan azkenean Salazar Friasek erabaki zuena izan zen isiltasuna inposatzea. Hau da, sorginei buruz ez bada hitz egiten, sorginak ez dira existituko. Orduan hori inposatu zuen, 1914an, orduan inkisidore baten eskutik amaitu zen. Adibidez, Balantza, hemen gortu dugu, por el Torquemada Navarro, licenciado Balantza, 1925ko esan dizuedan horretan, auritz ematen den autodefe horretan, berazen epai zibil bat, ezen apesa. Eta askoz bortitzagoak izan ziren auzitegi zibila, inkisidorea baino. Baina, bueno, ez dut esan da, burutik ez zeudenik, ze adibidez Iparralden, Pierre de Lange, inkisidore bat zen, eta hori... Izafurtego izan zen Iparralden. Bai. Karo, bere iritsi zelako Iparraldeko Lapurdiko herrietara, non arrantzaleak ziren herri hauek, eta gizonak herritik kanpo zeuden, eta topo egin zuen emakume gobernatutako herriekin. Eta orduan oso eskandalizatuta gelditu zen horrekin, eta bazuen mentalidade oso misogino bat gainera. Eta, bueno, Baxe Nafarroan edo Gabeko Nafarro perrosun geratzen dena biharren eta Baxe Nafarroan eta hori be hugonotiak edo protestantes Bai, hori esan da. Azken erretik protestantismoa esakatu zuten. Bai, lopesak bukatu zenerako, karo ez dakit ze urtetaraino jarraitu zuen, adibidez Iparralden sorginei egia da, zuten horrekin, hor jarraitu zuten. Lapurdiko eiza hori adibidez ez zen Nafarroko jurisdikzioa. Ez. Ez dakite aztertu dute den, hor Nafarroko erresuma mantendu zen, Senagarra, Bigorra, Bearne, lurralde horietan izarretu zen. Nik ez dut ezagutzen ditu Frantziako datu orokorra. Ez dakit zehazki hor ze datu daude. Baina negia adibidez Zugarramurdin gertatu zena izan zela Lapurditik ihesian zetorren neskatila batek ezagutu zuelako eiza guzti hori eta beldurtuta ihesian eta hasi zen esaten Zugarramurdin ere sorginak zeudela eta orduan histeria egia da ere hori eragina duela euskal ohiturak eta adibidez inkisidoreek esaten zuten hemen hitz egiten zen hizkuntza deabruen hizkuntza zela. Arrotz egiten zitzaien, eta nik ez dakit, baina Zugarramurdin egon zaiten edo beste herrietan eman zen, baina garai horretako herrietara iristeko, ona iristeko imaginatu. Logroñoko auzitegitik onaino iristea edo Calahorra edo bazen ez, nire bat.